Mikel Laboaren kantu zoragarri batean ikasi genuen haren izena, badakizue hitzak ederrak, bihotza faltso, sekula etzaizko faltako, egin dituen diligentziak, berari zaizko damuko. Bai, goizuetan bada gizon bat deitzen zaio Trabuko. Nor ote zen Trabuko jauna? Herri kantu batean agertzen da, baina besterik ez dakigu. Erreportajean, haren aztarnen atzetik jarrik gara. Horixe dugu gaia, goizuetako Trabuko. Eta elkarrizketan Asier Serrano poeta eukiko dugu geurekin. Hiri gorritik poemategia argitaratu baitu. Izan zaitezte ongi etorriak literatura eta letren lurraldean zaudete, edo beste modu batean esan da, zeuen etxean, Sautrelan. Mikel Laboak euskal kantagintzaren berrikuntza hori sortu zenean, hortxe 1977 inguruan edo, hor auspean zeuden kanta xar horiek argitaratetzeko asmoa izan zuen, bera Barcelonan da zebilera torrela, honen atorri zenean, eta bi kanta xoragarri hartu zituen, bat goizuetan bada gizon bat, Trabukoren kanta hau, eta beste Aituringo Alotzarena, biek ere gai berdintsua zutenak, eta horri esker Euskal Herri guztian eginda ezaguna Trabukoren kanta. Goizuetan bada gizon bat, deritzen zaio Trabuko, hitzak ederrak, bihotza paltzo, sekuletzaio paltako, egin dituen diligentziak, berari zaizko damuko. Ongi, oroitu adi, zer egin nuen elaman, difuntu horrek izatu balu, jarraikilerik lezakan, orain baino lehen edongo intzan, ni orain nagoen atakan. Kanta honen atzen dagoen historia da, 1757an detenitu zituzten lehenbizina Lesakako elizan obratan ari ziren, eta hango kandelabroak lapurtu zituztelako, eta itxura denez zilarra eta kobrea ere bai urtu egiten zuten, eta urtu eta horrekin Frantzia aldera pasatzen zutela ematen du, ezta? Bueno, kanta honetan bakarrik azaltzen dira Berdabio eta Trabuko. Berdabiokin batera baziran beste 3 lagun, Berdabiora bildu eta diru faltsu egiten zutenak. Lesakako lapurreta hori egin zutenean, Lesakako alkateak parte eman zuen Goizuetara sospetxa Berdabiot horiek izango zirela esanez, eta detenitu eta Goizuetako kartzelan sartu zituzten. Eta kartzelan zeudela, itxura denez, Trabuko horrek beste diru falsoaren salaketa egin zuen. Oso zabaltzen dira kantak eta kontuak gure herrian. Belaunaldiz, belaunaldiko transmisioan jaso dira baita ere Trabukoren bertsoak. Goizuetan lehenengo eta ondoren Euskal Herrira zabaldu ziren Trabukoren kantako misterioak. Paperera ere eraman dira. Batziku perurenak jaso ditu horiek guztiak Goizuetan bada gizon bat lanean. Tradizioa eta traizioa ageri dira Trabukoren kantan, baina ez pentsa lapurreta eta diru faltsua idatzita azaltzen diren afera bakarrak direnik. Bada beste 11 istorio Trabukoren eta Berdabioren inguruan. Kondairen antza hartzen dute kanta herrikoiek askotan, baita Goizuetatik etorri zitzaigun istorio honetan ere. Galdera ikur asko, eta erantzunak bat baino gehiago. Trabukok diru faltsua nola egiten zuten jakin zuenekoa esaterako. Berdabion Andreak esaten omen zuen, bazekien diruak hartzen zuela gizonak, non batetik eta, baino, nek niri nondik ekartzen ote dit diru hori. Eta Berdabio hori berari, bizkarrean morral txiki batean, bera ohartzen etzela, jarri omen zion, xako irin xako bat, xulo batekin, eta bidean
minazulora edo kobazulora diru falsoa egiten zuteneko kobazulo horretara zijoala, irina arrasto hartatik joan omen zen, eta han harrapatu omen zuen galbai handi baten kobrea urtzen ari zela, ezta? Eta gero etxera etorri eta nor bateri esan behar, eta trabuko horreri nola esan omen zion Berdabion Andrek, eta gero salatu egin zuela. Maiz, paperean, idatzita ikusten eta irakurtzen ditugun kontuak fikzio hutsa izaten dira, baina eskuarki, fikzioak badu bere ispilua eguneroko bizitzan. Zenbaitzutan, fikzioa errealitatetik urrun dagoela iruditzen zaigun arren, guztia uste baino gertuago daukagulako. Dena ez da fikzioa, eta atzean noizbait isilpean egon ziren aferak azaleratu egiten dira, noiz edo noiz. Lesakako lapurretarena, gero diru faltsoarena tokatu zen baita ere batean, eta gero diru faltsoagatik Iruñeko kartzelara eraman zituztenean, Berdabiok egin zuen salatu trabuko hori askoz lehenagotik Elamako Burniolan hilketa bat egina zuelako. Baina itxura denez elkarri hitz eman zioten, nik ez diat salatuko Elaman inuan hilketa hori, eta nik ere ez diat salatuko zuek diru faltsoa o pixkat fraudea egiten duzuela diru horrekin. Eta hori zegoen, eta itxura denez, Lesakako horregatik, lapurreta horregatik, kartzelan sartu zituztenean, elkarren arteko piken bat edo izango zuten, eta Trabukok egin zuen salatu. Oihartzunik handiena izan zen gaia, eta dudarik gabe deliturik handiena diru faltsoarena zen, baino memorizatzeko sistemak zer egiten duen Trabuko hori bakarra gelditu da memorian, edo bakarra ez da gelditu, baino behintzat memoriari gizaldiz gizaldi memorizatzeko horrek lagundu du. Beti jakin nahi izan dugu liburuen bukaera, historien akabera. Ase gabe uzten gaituzte, amaierarik ez duten kontakizunek. Trabukoren kantak ez ditu argitzen protagonisten ondoren urteak jaso zitzaizkienak. Aldiz, doinu eta hitz desberdinak jaso dira urteetan zehar. Historiaren bukaera aldiz, galdera ikurra da, oraino. Argitu gabe gelditzen da hori kartzelatik atera zirela datuak badira, Berdabi hori atera zela, baina ez dakigu zer gertatu zen beste horiekin, ezta? Berdabio noiz hiltzen hemen bai oso pobre hiltzen bera, harrigarria da, diru faltsoa egiteko kapazitatea izan eta gero kasik eskazale bat bezala hiltzela, baina horien aztarrenik ere ez dut harrapatu, alegia non bukatu zuten Berdabioren Andreak eta hori, Trabukona bera non hiltzen eta beren familiarenik ez dut harrapatu baita ere. Nere Andriak ekarri zuen aranaztik aldotia, Obezukian ikusi ez balu Berdabioko atia, orain ez zuen hartirukiko daukan pesa lombria. Nere buruaz ez naiz oroitzen, zeren ez naizen bakarra. Azitzekoak horuzten ditut, bizem eta 3 alabak. Jaun zerukoak adidezala, hoien